luce ibiliz bidez bide eta bidetako hautsakaria sortarazi du ene oinetako behatzartetik. Ene burua untzazari da estaltzen eskubetako behatzetan madari ondoaren osto xamurrak loratzen. Bizkarrean hortzian barana magalin mikatzen pinuak txertatzen ari zaizkidalari San Migueletan itxasoa nabarra ludia txipitzen duen itxasoa ene baitan urriaren egoaizearekin batera hazi guztieta eman korrari du ari du zilegi bekit adiskide pentsatzean esan